Ikusten denez, gizarteak ere aurrera egiten du berdintasunean eta kirolak ere bai, ezta? Hainbat kirolari, emakumezko kirolari ditugu, hainbat kirol klub desberdinetan daukagu bizkerre ditugu neskak, baditugu Getxorrotian ere bai neskak, gainera goi mailako kirola jokatzen dutenak, futbolean esan dugu, hokeian ere ditugu, bai, eta baita badaukagu ere Regina, adibidez gure kasuan, ez? Regina González Sumarriba. Orduan, pixkanaka emakumeak ere aurrera egiten ari dira. Eta nik uste dut, datozen generazioetarako ere, aukera paregabea da, ikustea bide bat badagoela eta aukera bat badagoela, zuk maite duzun kirola egiteko, hainbat eta hainbat urtetan, ezin zuten beraiek maite zuten kirola egin. Eta orduan, pixkanaka hori badabil. Eta Getxon zer egin dezakegu? Getxon momentuz guk daukaguna da gure zirkuitoa, nik uste dute gizonen zirkuitoa dela, ondo dabil, begira zenbat urteetan ospatzen ari garen, eta zenbat esperientzia akumulatu dugun, eta egin dezakeguna da ere bai, gure esperientzia guzti hori konpartitu, partekatu, beste herri batzukin, ze hain zuzen ere ez balimanago boker, Durangon badute, beraien zirkuito, emakumezkoen zirkuitoa, orduan badugu bat gizonezkoa, beste bat emakumezkoa, eta nik uste dut, bi herri elkarlanean eta hainbat elkarte elkarlanean, hemen instituzioak gauden bezala elkarlanean, ezinbestekoa dela goi mailako kirola izateko.